Pimba. Barruco le oía. Basan behin, Sabana aldean gertatu zen ipuinba. Barruko lehoia. Sabana lehor honetan, arbiz egindako muino honen gainean, dena begiratzen zuen lehoi bat zegoen. Eta muino honen oinean, justo barren-barrenean, etxe txiki polit bat. Bertan bizizan, xagua. Xagua oso lagunkoia zen eta seiatzen zen sabanako beste animaliekin. Baina inork ez zuen ikusten, eta denek hankapean ibiltzen zuten. Ai, atx, ui, mina. Ai, xagu gaxoak. Aldiz, angoian zegoen lehoia. Hene, angoian zegoen lehoia. Ura zen ura. Denen gainean zegoela garbi zegoen. Danak errespetatzen zuten. Bere horroi handi ura entzun besterik etzegoen, firme jartzeko sabana. Lehoi guztiak zeuden txintxo, bere indarra zelako ikaragarria, eta sabanako bere buruzagitza errespetatu. Gure xagu txikia, gure xagu txikiak, bazituen bere komeriak, esaten zuen, inork ez nahu entzuten. Inork ez dikaso egiten, ai, albaneza lehoiak bezala horroi egin, ziur naiz, orduan, jaramon egingo lidaketela. Eta pentsatu zuen bai, jaramon egiteko horroi egiten ikastea. Estudiatu zuen liburuetan, begiratu zuen zer egin behar zuen, eta ondorio bat ere iritsi zen. Horroi egiten ikasteko, lehoiaren gana joan beharko zuen. Ai, lehoiaren gana joan, eta lehoiaren platerean bukatu ez. Zaizko. Hala ere, buruari eman da eman gau osoa pasata gero, nahiko ausardia bildu zuen, eta antxe, aitz multz horren barren-barrenetik anabiatu, eta beti gora, ilo zan, gure lehoia zegoen, goiko puntaraino. Ez da izango ez, beldurragatik, baina adorea handiagoa zen, bai hori. Eta bako batean, esan zion lehoiari bere sutur parean, barka bezaber horrek, lehoi jauna, arren, otoi, egidazu kaso, une batez. Lehoiak begia zabaldu eta ikusi zuenean xagua bere suturraren puntaren puntan. Sekulako txilioa atera zuen. Ai! Izan ere, lehoiari beldur ematen zioten xaguek. Ez dakigu zergatik baino alaxe da, halako gauza niminoak ikaragarrizko beldur ematen zioten. Gure xagua harrituta zegoen, eta esan zion lehoiari. Lasai lehoi, nik ez dizut kalterik egingo. Eta orduan xagua konturatu zen, bere ahotsa nahikoa zala kontutarako, eta lagun onak egiteko balio zuela, eta lasai kontu kontari, elkarren adiskide egin ziren, eta hortik aurrera, lehoiak horroi egiten zuenean, barre egiteko izaten zen. Izan ere, batak zen besteak lezio bat ikasi zuten. Denok dugu bihotzean lehoi bat eta xago. Polita. Kling-kling-kling-kling-kling-kling-kling. Ai, norbaitek mesu bat bidali dit. Ai, ba, ogroa da. Kaixo, Sorgin. Ezagutu nahi zintuzke. Ze moduz gaur piknik bat egiten baldin badugu zingiraren ondoan. Oh,
itzel, itzel, ondo, ondo, iruritan ari izango naz, bertan. Oi, zelako urduri nagoena, urduritasuna, zer jantziko dut? Eta, soineko guztiak probatuta gero, horrela urten da sorgina. Ai, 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 denen artean probatu ditut, denak probatu ditut, eta horrela polita sentitzen naiz. Eta badoaz da sorgina. Pozik, lehenko azten da hor, basotik sartzen eta topatzen dago urtzintzarekin. Kaixo, urtzintza, badakizu, itxordua daukat ogroarekin. A ber, baina hola, hola joango zara? Hain konkortuta? Ez mesedez, a ber, erabili zure makila magikoa eta konkorrori zuzendu ez, pizkatxo bat. Bai, bai, horrela politagoa daungo zara. Eta orduan, sorginak kasu egin eta klin egin du. Eta begira, begira, zelako konkorra. Ez da? Baina bidean, untziarekin topo egin du. Kaixo, kaixo, untzia, ze moduz, ogorarekin piknika egitera noa. Abai? Baina zelako guapuz arrolako patatas, patatas sudurrarekin, kriston patata potoloa daukazu hor. Ez nahi zedez, erabili makila magikoa eta politagoa egon gozara. Bai? Bai, eta sorginak kasu egin, eta klin, begira zelako sudurra gelditu zaio. Gero zehago, basoan barrena, azeriarekin topo egindu. Kaixo azeri, ezetz asmatu, ogroarekin elkartzekoa naiz. Ogroarekin? Eta holako okotz puntadunarekin joango zara? Ez mesedez, ai, horrela zaude polita, hobeto egongo zara kotxikiago batekin. Zergaitik ez duzu eragiten diozu makila magikoari. Eta sorginak kasu egin, eta makilari, klin. Eta begira, begira, zelako okotza daukan. Bidean, zagutxoa topatu du. Kaixo, zago, horarekin mokadu bat egitera noa. Olako hilearekin, zure hileak alambreskoak dirudit, eh? Hombre, politagoan gozainak, ba, olako melena gozo eta samur batekin, ez? Eta sorgina, bai, bale, bale, bale. Eta makila magikoari eragin, eta klin, uleare aldatu egin. Begira zelako ulea, begira zelako sorgina. Eta, karo, aliegatu daba, zingirara. Kaixo, agro, ze moduz? Eh? Etxe, ez dakindu zaren, eh? A ber, ni sorginarekin geratuta nago. Eta alde mendik, bera iritzi erregongo dala, laster iritziko data. Ez, baina ni nahi sorginan esan dio. Niri ez dira zuzidia sartuko, ze sorgin eta zemo. A ber, sorginak bitu, sorginak konkorduna da. Patata sudurra dauka, kriston okotza eta alambrezko hilea. Zuetzara sorgina. Eta orduan sorginak, bai baina kontua da, a ber, ezke, urtzintzak, aseriak, zaguak eta urtzintzak, parkatu, urtzintzak, untziak, aseriak eta zaguak, esan didate, ba horrela politagoa gongo nazela. Zela? Zuetzara ere sorgina. Ez. Nah, zelako desiluzinua, nik banoa hemendik. Eta sorginak, ispilu hartzerakoan, konturatu da, benetan, bera ez dala. Ai, hau piura esan du, egia da, hau ez naiz ni. Demontre. Orduan, sorgina, bere makila magiko hartu eta berriz bere onera etorri da. Klin, klin, klin egin du, lehengo ez da, lehengo konkorra, klin, gero sudurra, klin, gero okotza, klin, eta gero ilea, klin. Eta orain bai ez da, holan bai, marka, ni neu berriro esan du arro, bera. Hori bai, eh? Animalitza horre. Ikusiko dute. Eta hortik pare bat egunetara, sorgina ogoroarekin elkartu zen piknika egiteko, egunaretan sorginak jateko eraman zuen. Eta jaten zeudela, sorginak aldetu zuen. Ze moduz ogro? Gustatu zaitzu prestatu dudan jatekoa? Bai, oso ona. Zer jandugu? Eta arduan sorgina esan dio.
Ba, urtzintza, untzia, azeria eta sagua. Eta ipuin politau, bukat eginda, eta nahi badauzue, hemen daukazue menua. Orain ez, baina. Kaixo, aitatxo. Ai, orain ez, beñat. Kaixo, amatxo. Orain ez, beñat. Amatxo, lorategian monstruo bat dago. Bueno, bueno, isil. Orain ez, beñat. Eta beñat, lorategira joan zan. Eta kaixo, monstruo, esan zuen. Monstruak jakina, beinat jan egin zuen. Zurik ez, zapati jatzi. Eta monstrua etxera sartu zen. Oio egin zion amari, eta amak, orain ez, beinat, esan zion. Aitari orduan, hankan kozka egin zion monstrua. Eta aitak, aitx, orain ez, beinat. Afaria prez dago, telebista aurrean jarriko dizut, esan zuen amak. Eta afaria telebista aurrean jarri zuen. Monstruak afaria jantzuen, telebista ikusi zuen, Beñaten komikiak irakurri zituen, jostailuak apurtu, eta alako batean amak esan zion, zoazuera, esnea ioko dizut. Eta monstrua, gora iozan, eta esan zuen, baino, ni monstru bat naiz. Eta amak argi eta duz esan zen.